Bat, udal eta foru hauteskundeak. Bi, Espainiar Kongresu eta Senaturako hauteskundeak. Hiru, Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak. Ila Europea. Bai, barkatu. Eta lau, Europar Parlamenturako hauteskundeak. Ze izango zen gure bizitza kanpaina elektorali gabe. Laugarren kanpaina urtebetean. Lau, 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 berriz ere egingo dinau. Beraz, berriz apaintzea tokatu zaigu eta lanari ekitea. Autobusa hartu eta herri-zerri gure komunitatea bisitatu eta aktibatzea. Berriro batu gara, oraingoan, Europa baketsu eta antifasista baten alde. EH Bildu estae. Fasismoari gola sartuko diogu. Gure artean aurpegi ezagun eta ez ezagunak izan ditugu, baina denok helburu berdinarekin. Ez dugulako onartzen eskalada militarista. Eta Palestinako genozidioa behingoz amaitu behar delako. Gora Palestina! Europa justuago batean sinisten dugulako. Herrien Europa solidario batean. Egunen batean, Euskal Estatua bere besoetan hartuko duena. Eta bai, Fernando Barrena gure enbaxadorea izango da Bruselan berriz ere. Enbaxadorerik onena zalantzarik gabe. Txapela buruan eta ibili munduan.